Amaitu dira Nafarroan etxeratze agindua eta terrazei ezarritako ordutegi muga irizpena eman du Justizia Auzitegi Nagusiak. Gauean gerta daitezkeen jende pilaketa ugariak eta kaleko edana saiesteko aurretiko neurriak mantentzeko erabakia hartu zuen Nafarroako gobernuak, baina epaiek atzera bota dute argudiatuta neurriak ez duela beharren eta proportzionaltasunaren araua betetzen. Auzitegiaren erabakiaren ondotik atzotik ez dago etxeratzeko ordurik Nafarroan. Arratsaldeon guztioi, ostalaritzako terrazen ordutegi muga ere ez du berretsi, etxeratze aginduari lotutako neurri bat delako 11ko lantaldea kalera irten da, irundarrei hortaz galdetzeko. Zer iruditzen zaizue alarma egoera eta etxeratze agindua kentzea Nafarroan? Iruditzen zaigu ongi, azkenean daramago denbora asko egoera honetan eta gaude nekatuak, baina uste dugu garrantzitsua dela erresponsabilitate puntu batekin jokatzea. Denborarekin zer gertatuko den hemen, ez dakigu, baina guretzako oso ongi. Pizkat eskatuta baina porque ez dakit zer egingo duten gazteek eta ez diren gazteak. Nire iruditzen zait, neurriak edo jartzea ordez hobe dela norberak ardura hartzea, ez? Neurriak betetzen baldin baditugu, gauzak hobera joango dira. Hemen kontutan hartu auzo batean gaudela eta gure martxa ez da alde zaharrekoa. Ikustea zer datorren, zenta guraldi ona balin bada, giza batez, guraldi txarra balin bada, beste giza batez. Ikusiko. Aritzaren sektorerentzako uste duzu onuragarria dela hau edo kalteak eragin dizakela? Ikustu dut, beraiek ari direla sufritzen, ezin dutelako beraien negozio aurrera eraman, baina beste pertsona gehiago ere badira, hain handiak ez direnak edo beste jende ez direnak, baina badira arlo asko ahaztuak. Kezkatuta zaudete, igual jendea ere animatuko dela gehiago terrazetara joateko eta igual kaosa egongo dela? Horregatik diot ikusiko dugula. Eta orain arte jendea konportatu da primeran, behatzitan, 10etan, jazten gara biltzen, eta luzatzen ikusiko dugu. Dute laguntzak oraindik ere beharko dituzela diru laguntzak ez diot. Lan egin behar dugu, zerbitzu eman eta aurrera joan, nik ezin du besterik esan. Zenta laguntza ez da esan benetako laguntza. Jartzen dute mendik, entzen dute bestetik, benetako laguntza ez da izan. Nafarroako egoera epidemiologikoarekin jarraiki, positibo kopuruari begira, kasuak jaitsi egin dira eta berantzko joera berretsi da Jon Portela. Kaixo guztioi, 3. egunez jarraian 100 positibotatik bera mantendu da Nafarroa. Atzoko egunean 74 positibo berri zenbatu ziren, aurreko egunean baino 11 gutxiago. Bataz besteko datuen arabera, momentu honetan positibotasun tasa 2,4ean kokatzen da. 2634 PCR eta antigeno proba egin ostean, asteartean zenbatutako datuen arabera, 74 kasu berri erregistratu dira Foru Erkidegoan behin-behineko datuen arabera. Bezperan baino 11 kasu gutxiago dira eta duela astebete baino 54 gutxiago. Beheranzko tendentzia mantentzen ari da Nafarroako Foru Erkidegoan, 140ko beherakada egonda osotara asteko lehen egun hauetan. Ospitalen presioaren inguruan 135 pertsonek ospitaleratuta jarraitzen dute. Horietatik 26 paziente ziun daude eta 16 etxean ospitaleratuta. Koronavirus kasu gehien erregistratu ziren udalerriak Etxareranaz eta Tutera izan ziren, 5 kasu zenbatu baitira udalerri bakoitzean. Txertaketa prozesuaren inguruan asteartean 6.494 txertu ipini ziren guztira. Nafarroan osotara 309.000 eta 81 txerto ipini egin dira eta 8.051 pertsonek 2 dosiak jaso dituzte. Alarma egoeraren bueltako eztabaidek ez dute bukaera datarik momentuz eta Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidenteak berretsi du alarma egoera iragana dela eta berriro baztertu du legea aldatzea erkidegoek neurriak hartu ahal izateko. Erkidegoek eta oposizioak COVID-19 aurre egiteko lege baliabideak falta zaizkiela kritikatu arren. Auzitegi Gorenak aurre egingo du bilera erkidegoetako auzitegien buruekin ebazpen kontrajarrien harira. El estado de alarma es el pasado. El estado de alarma es el pasado. Hay que mirar al futuro. Y el futuro se llama vacunación, vacunación y vacunación. Txertaketa eta txertaketa bada espero, baino
Txerto gutxiago jasotzen ari da Osakidetza. Gotzone Sagardui Osasun Sailburuak jakinarazi duenez horrek txertaketa kanpaina moteldu dezakeen beldur da Jaurlaritza. Alabaina atzo Gobernu Kontseiluaren ondorengo prentsa agerraldian 50 eta 59 urte bitarteko pertsonei ere Janssen txertoa emango zaiela iragarri zuen Sagarduik. Osakidetzak 60-69 urtekoen txertaketan jarriko du arreta aste honetan. Hala ere, jarraipen zehatza egiten ari dira adin taldeetako pertsona guztiei txertoa eskaintzeko. Horregatik, dosia jartzeko falta diren 70 urtetik gorako pertsonei txertoa ematen jarraituko dugu. Bestalde, dosiak eta itxorduetarako lekuak dauden heinean, adin tartean 59 urtetik beherakoa deitzen hasiak gara. Gurean gaur magazinean berriz Gorka Urtaran Gasteizko alkatea izan dugu. COVID-19 izpide Arabako hiriburuaren egoera azteritu da. Azken aste hauetan joera beherakoa da eta hori pozgarria da. Gaur adibidez dugun tasa azken 10 hilabetetako tasari baxuena da Gasteizen eta hala eta guztiz ere 222 kasu ditugu 1000 biztanleko, ez? Beraz, horrek esan nahi du oraindik erantzukizunez jokatu behar dugula eta ea posiblea den tasa hori, jeistea gehiago oraindik. Gauzak horrela Hego Euskal Herriko positibo tasari erreparatuko diogu jarraian. Entzuto estezue? Gauzak horrela Hego Euskal Herriko positibo tasari erreparatuko diogu jarraian, izan ere gobernuek emandako azken datuen arabera, azken 24 orduetan 553 positibo atzeman dituzte, 10.318 test eginda. Intzidentzia tasa beraz, 4,4 da une honetan. Aldiz Ipar Euskal Herrian eragina izango duten neurriei begira alarma egoerarekin amaitzeko lege proiektua onartu du Frantziako Asamblea Nazionalak. Honen bitartez, nahiz eta alarma egoerarik ez egon, gobernuak aparteko neurriak ezarri ahalko ditu pasaporte sanitarioa eskatzea barne. Gainera arintze prozesuarekin batera, txertaketa erritmoa areagotu da. Aurre ikusten denez, ekainaren 15 aurrera, heldu guztiek jaso ahal izango dute lehen dosia Ipar Euskal Herrian. Bitartean, txertaketa guneetan sobran diren dosiak 18 urtetik gorako ekartzeko aukera zabaldu du Macronek. Faxistak datoz auzora lelo horrekin gosari antolatu dute Bilboko Unamuno plazan, printzipioz gaur arratsaldeko 8 aldera Desokupa enpresak egin nahi zuen desalojoaren aurrean antolatzeko. Azet Bilboko Alde Zaharreko etxebizitza sindikatuak antolatu du ekintza eta adierazi duenez, oraindik ez dute desalojatu nahi duten etxearen informaziorik, herri harresia egin nahi zuten Desokupa kaleratzea gauzatu ez dezan. Bilboko Unamuno plazan faxistak datoz auzora lelopean, Azet Bilboko Alde Zaharreko etxebizitza sindikatuak gosari antifaxista antolatu du. Desokupa enpresak burutu nahi duen etxegabetzea gelditzeko asmoarekin. Enpresa berak gaurko atzeratu egingo duela iragarri arren, ez dago horren inguruko informazio zehatzik. Gauzak horrela, goizeko 7:30 eta 11:30 bitartean elkartu dira plazan Azeteko kideak hainbat auzokiderekin batera. Bertan gozaldu eta pankarta desberdinak egiten dituzten bitartean, plataformako kide batekin izan gara. Etxebizitza eskubidea tinko defendatuko dutela adierazi digu. Azkenean mezua helaraztea, guk gure auzokideen baietzeak eta bai bizitzak defendatzeko tinko egongo garela. Goizean nahiko jende gerturatu da, eta gozariaz aparte pare bat lan asamblea informale egin ditugu, eta espero dela. Horrez gain, apirilaren 17an okupatu zen Arrakala espazioa hustu zuen udaltzaingoak etxegabetzea salatzeko manifestazioa egin zuten bart. Eta esan dute udalak etxegabetzea gauzatzeaz gain enpresa pribatuei hauek aurrera eramateko baimena ematen diela. Badakigu ez doazela bakarrik, babesa daukatela, bai indar polizialetatik, baita ere beste zenbait partidu politikoen aldetik, ez? Orduan, bai uste dut dela garaia partidu politikoak eta eragile sozialak eta posizionatzeko hor.
Azken orduan desokupa enpresa gaurko etxegabetzea atzeratu duela zabaldu arren, sindikatuak auzoa esna mantenduko dela baieztatu du. Haiek haien sare sozialetan nahi dutena jarri dute, guk argi daukago ez garela egongo itxoiten haien erasoi, eta auzoa esna dago, auzotik jendea dago egun osoan, danok prest, komunikatutak gaude, antolatutak, eta nik zer espero dut erantzun tinko bat egotea. Datorren elkarretaratzea ostiralean izango da udaletxebizitzak agindu duen ama baten eta bere alabaren etxegabetzea gelditzeko. Eskuin muturrarekin lotzen den desokupa enpresak berak iragarri zuen berriz Euskal Herrira etortzekoak zirela gaurko egunez. Halere etxe kaleratzea atzeratu egin dela esan dute berrekin naiz eta ziurra den informaziorik ez den. Auzi honi aurre egiteko hainbat herritar batu dira eta ziurtatu dute etxe bizitza eskubidea bermatu beharra dagoela. Panorama nahiko kaskarra, batez ere gazteontzat. Etxe bizitza bat eukitzea, gaur egungo gizarten gauza duin bat edo, gauza beharrezko bada azkenen bizitzeko, tetxo bat eukitzea edo, eta, nahiko zaila eramateko. Gaur egun oso txarto, alkilerrak dauz super altuak, eta ordainketak eta oso baxuak dira. Eta, egoera dago oso gaizki eta gehiago eta okerrago. Ez dakit, baina ezagutzen duanetik okerrera joan da momentu oro. Zoritxarrez, danok negozio moduan dekogu etxeak, azkenean hori gure proposamena bizitzarako, dekogu gure hurrengo generazioei iztekon dirua edo, eta hori da gure pentsamendu eta hori aldatu arte, ezin dugu esan neurriak edo presioak aldatu, hori da nire ustea. Guk esan behagu zer gure egun, eta guk borrokatu behagu azkenean gure eskubideagatik, hori ez da, ez ebez gehiago. Momentu honetatik aurrera egingo daukate publizitatea eta irekitzen da etapa berri bat non igual ohikoagoa izango dela desokupa hitza entzutea. Hori da el kolmo, enpresa pribatua egiteko hori. Bakoitzaren jabetasuna babestek egin behar dugu, mikrofono bat dekozue, kamera bat dekozue, baten batek hartzen badotzue, zuek harinek eta jungo zaie beren atzetik. Orduan, danok gure barnean ikusi behar dugu, zenako gogoa dekogu zen gauza konpontzeko. Ez nago bat ere ados, baina gauzak ondo ikusi behar dugu. Jabetza guztion izan behar da, bai, baina hori utopia bat izango litzatek, ez da? Ez dire zetan etorri behar, ez? Eta gitxi hau egotea beste batzuk da haiek defenditan. Ez da izango bez, haitu da eta... Nazioarteko gaiei helduta berriz, etenik gabe Gaza bombardatzen ari da oraindik ere Israelgo armada. Abisu atzo eman zuen Benjamin Netanyahu Israelgo jarduneko lehen ministroak, beren asmoa erasoen intentsitatea eta kantitatea handintzea da. Esan eta egin bart gauean beste 7 lagun hil ziren bombardaketen ondorioz eta 43 dira astelehenetik Tel Avivek hildakoak. Tartean 13 ume, zaurituak 233. Gutxienez 45 palestinar hil eta 230 gora zauritu ditu dagoeneko Israelek Gazaren aurkako bombardaketetan eta Zisjordania okupatuan 13 hildako adin txikikoak dira. Benjamin Netanyahu lehen ministro israeldarrak gainera ziurtatu du erasoen kopurua eta intentsitatea areagotzeko asmoa dutela. Benny Gantz, defentsa ministroak berriz, hitzez hitz adierazi du, hau hasiera besterik ez dela. Hala, bart gaueko bombardaketei gaur goizeko lehen orduan eman die jarraipena estatu sionistak. Erantzun gisa, 100 suziri jaurti ditu Hamasek Gazatik. Horietako batzuek Israelen defentsa sistema gainditu eta lerketak eragin dituzte, eta Tel Aviveko aireportu ere itxi egin behar izan dute denbora batez. Bart gauean Gazatik bidalitako bigarren suziri sorta hori, Israelek Gazan bertan bigarren eraikin bat eraitsi ondoren etorri da. Estatu sionistak Gazako eraikin handi bat bota zuen atzo, bombardaketen bidez, eta erresistentzia palestinarreko erakundeek esana zuten berriz gauza bere egin ezkero, suziri gehiago botako zituztela Israelera. Hala ere, bigarren eraikin bat desegindu Israelek bart gauean.
Gaza eta Zisjordaniatik haratago protesta ugari izan dira bart gauean, Israelgo hainbat herri eta hiritan. Bertan bizi diren palestinarrek bat egin dute protestekin, eta liskar gogorrak izan dituzte Jerusalemen bertan eta baita batez ere Lod izeneko hirian palestinarren eta polizia eta militar israeldarren artean. Netanyahuren gobernuak armada bidali du esaterako Lodera giroa kontrolpean mantentzeko. Aldi berean, palestinarren aurkako erasoak egin dituzte ultranazionalista israeldarrek Israelgo bertako hainbat lekutan. Bi aste daramatzate protestan Kolonbian eta tarte horretan gutxienez 57 pertsona hil dituzte Iban Duque presidenteak eren egun iluntzean egin zuen bilera apirilaren 28ko greba orokorrerako deia egin zuen batzordearekin, baina akordiorik gabe amaitu zituzten elkarrizketak. Alberto Pradilla aritu dagakoak saioan Kolonbiako egoeraz. Eta gutxienez 57 pertsona hil dira Bogotan, Kalin eta beste hiri batzuetan gondako liskarretan, ez? Esan duzuen bezala, hasieran ibaren igoera kontrako protestak ziren, baina liskarrak mantendu dira, naiz eta gobernuak erabaki du bere proposamena atzera botatzea, ez? Azken finean, ikusi behar dugu nola Kolonbiako gizartea gelditzen ari dela COVID-ko pandemia ondoren, adibidez. Pandemia ondoren 4 milioi pertsona pobren kopurua, 4 milioi pertsona handitu zen, eta herrialdeko pobren kopurua 40% iritsi da, ez? Orduan, protestak nahiko pluralak dira eta ikus dezakegu langileak, indigenak, ikasleak, eta protestak ere handitu dira Iban Duqueren gobernuaren represioa handitu ondoren, ez? Ostera, mende erdiko borrokaren ostean, Bali Murphiko sarraskian hildakoen aidek urte luzez espero zutena entzun dute 10 biktimak errugabeak zirela eta horien heriotzak justifikaziorik gabeak izan zirela. 1971ko abuztuaren 9-tik 11-ra, 36 ordutan Erresuma Batuko armadaren parasutisten erregimenduak 10 zibil zituen Ira Irlandako armada errepublikanoko kideak atxilotzeko operazio batean. Garai hartan soldaduek baimena zuten, Irako boluntarioak atxilotzeko eta gero horiek epaiketarik gabe espetxeratzeko. Behinolako justizia ospatu dute gaur Irlandan. Katalunian berriz Bartzelonako auzitegiak ez ditu Espainiako poliziaren goi agintariak ikertuko urriaren bateko erreferendumaren aurkako kargengatik. Tribunalak ebatzi du ez dela egon agindurik neurri gabe jarduteko. Generalitateak eta hainbat zaurituk istiluen aurkako unitateko burua eta informazioko brigadako 2 kide ikertzeko eskaera egin zuten, dispositiboaren diseinuaren arduradunak izan zirelakoan. Magistratuek atzera bota dute eskaera, iritzita agentei irmotasunez jokatzeko agindurik eman ez zitzaiela, eta ez zela dispositibo zorrotz eta bortitzik diseinatu. Epaileen arabera herritarren lesioen ustezko erantzunkizuna agenteena eta eskola bakoitzean jardu zuten agintariena da, baina ez buruzagiena ez baitziren bertan egon. Ikertutako 8 polizia buruek adierazi dute nagusiek emandako aginduak proportzionaltasunaren, aukeraren eta indarraren erabilera progresiboaren printzipioetan oinarrituta zeudela. Hala agerizten gainera urriak bataren aurreko instrukzioan, orduan estatuko segurtasun idazkaria zen Jose Antonio Nieto idatzia. Hala ere, inork ez duela Nietoren inputazioa eskatu azpimarratu du auzitegiak. Hala ere, auzitegiak onartu du neurriz kanpoko indarkeria egon zela eta tokiko epaitegietan ikertzea eskatu du. Bestalde, Raider legea onartu du Madrilgo Kongresuak, alere sindikatuek salatu dute motz gelditzen dela eta ez duela lan ereduaren arazoa errotik konponduko. Raiderrak autonomo faltsuak dira, Bilboko Justizia auzitegiak ebatzitakoa beherretzi du Madrilgo Kongresuak. Soldatapeko langile kontratuak egitera behartuta egongo dira plataformak hemendik eta 3 hilabetera legea indarrean sartzen denean.
Riders por Derechos banatzaileen sindikatuaren ustez legea bere eskakizuen hildotik doa, baina testuak zuloak ditu, enpresei mesede egitea eta haien eskubideak urratzea ahalbidetu dezake. Era berean LAB sindikatuak berresten du Estatuko Ministroen Kontseiluak onartutako legea ez dela nahikoa eta ez dituela plataforma digitaletako langileen lan eskubideak bermatzen. Legeak kritika anitz jaso ditu, ateak zabal ikusten ditu etxesetzeko banaketa enpresa digitalek beste bide batzuk bilatzera. Gainera, ez du kontutan hartu erregulatu gabeko migratzaileen egoera. Algoritmo eta aplikazioen lan ereduarekin eta azpikontratazioarekin ez da errotik amaitzen. Izan ere, banatzaieentzat egina da soilik legea, ekonomiaren uberizazio prozesuari mugarik ez dio jartzen. Behin Jaurlaritzak espetxe eskuduntzaren transferentzia sinatuta, espetxe eredua ezartzeko oinarriak biltzen dituen plana igorri du Lakuak Legebiltzarrera. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako espetxe eredu berriak erdi askatasuneko erregimena sustatuko du. Duela 41 urte Gernikako estatutuan neurri ikusitako transferentzia da kartzeletakoa eta behin astelenean espetxe eskumena sinatu ostean Jaurlaritzak jada bidali du Legebiltzarrera EAen espetxe eredua ezartzeko oinarriak dokumentua. Oinarrian dagoena da alde batetik presondegietan dauden preso horiek pertsonak direla eta pertsona bezala oinarrizko eskubide batzuk dituztela eta gero egin nahi den espetxe eredu horren helburua dela, preso dauden persona hoiei berriro gizartera bueltatzen laguntzea. Gasteizko Legebiltzarrean 2019an espetxe ereduari buruzko eztabaidan onartutako 59 ebazpenak hartzen ditu oinarri gisa Urkulluren gobernuak. Baita nazioarteko zenbait tresna ere, tartean Nazio Batuetako Mandela arauak. Jaurlaritzak aurretik adierazi duenaren arabera preso guzti irizpide berdinak aplikatuko zaizkie. Gogoratu behar da gaur egun ia 1000 preso biltzen dituztela Zabaia, Martutene eta Basauriko espetxeek, horietatik 37 euskal preso politikoen kolektibokoak direlarik. 5 helburu zehazten ditu Urkulluren gobernuak, itxuraz behintzat estatuak erabilitako jokabidetik urrun direnak. Tartean da askatasunaz gabetutako pertsona gehiagok zigorrak erdi askatasuneko erregimenen bete ditzaten lortza, baita horien egoera hobetzea eta nolanahi ere haien gizarteratze eraginkorra lortza ere. Gainerako lau helburuak honela laburbiltzen ditu Jaurlaritzak, gizarteratzeko edo gizarteratzeko prozesuan dauden pertsonen konpromiso eta eskakizu pertsonalak, biktimen eskubideak eta interesak egokiago babestea, segurtasun publiko handiagoa lortzea eta espetxe sistemari eta zigor betearazpeneko sistemari dagokionez, herritarri gogobetetasun eta pertzepzio handiagoa izan dezaten lortzea. Zentzu horretan zenbait neurri zehazten ditu planak espetxe eredu berria gauzatze aldera. Besteak beste emakumei arreta berezia ematea, jasaten duten diskriminazioa arintzeko, adingabekoen interesa lehenestea, gaixotasun larri eta sendazinak dituzten eta 70 urtetik gorakoak diren presoen arazo espezifikoari heltzea eta iraupen luzeko kondenak dituzten pertsonen birsozializazioa aztertzea. Eta kultura arloko gaiei helduta iragan ostegunean abiatu eta hilabete osoan zehar luzatuko da Bilboko Alde Zaharrean 4-3 antzerki txikiko jaialdia. Formatu txikiko lanek hartuko dute auzoa 4 aste, Ziker Aginaga. Lautan hiru antzerki txikiko jaialdia ospatzen ari da asteotan Bilboko Alde Zaharrean. Zikloaren 3. edizioa da aurtengoa, Euskaltzaindiak, Kafe Bar Bilbaok bira kulturguneak eta 7 gaztetxeak antolatuta. Otsailean garatu behar zena maiatzan zehar emango dute. 4 ostegunez formatu txikiko antzerki aritoki eginez Bilboko Alde Zaharrean. Mikel Martínez antzeslea da antolatzaileetako bat. Antzerkia kalera eta jendearen gana hurbildu batez ere, horretarako nahiko egokia da formato txikiko antzerkia. Edo zen tokitan, edo espazio oso ezberdinetan, ez ohikoetan egin aldituzunak, ez? Eta, gaina oso formato interesgarria delako. Kontua da, orduan, honegatik edo besteagatik, formato txikiko antzeslan edo zentzu zabalean, gauza asko sartzen ditugulako hor, erakusketa edo festival txiki bat. Deitzen diogu horrela, ez? 4-3 teatro txikiko, antzerki txikiko festival handia. Egitarau zabala prestatu goitute eta urtengoa ez da salbuespena izango. Antzeslan klasikoetatik kabaretera doan programazioa eskainiko du jaialdiak.
magia eta ipuin kontakizunei ere tartea egita besteak beste. Formatu ezberdinetakoak, batzuk dira monologoak, beste batzuk dira benetako obra batzuk esan dut, laugarren pareta daukatenak, beste batzuk dira apur bat kabareteroagoak, badago badaude magoak, badaude ipuin kontalariak, badaude bertsolariak, musikarekin eta horrela musika, bertsolari ez apur bat bertsolari kontalariak edo horrela, esan dut bertso paperekin nolabait edo hori kantatzen dituztenak, ez? Orduan gauza ezberdinak hemen horrela gainetik ikusita, bai badago lehen hemen Kafe Barbilaun egiten da gidoien sari bat eta normalen saiatzen gara hemen irakurketa egiten. Aurten irabazi zuen Donostiako Asier Hernandez eta irakurketa egingo dugu, ezta? Izen propioei dagokienez, Piscifaktoria laborategiaren elkarra ezagutu genuen obra, Asier Hernandezek idatzitako Kilkerra Karma gidoiaren irakurketa dramatizatua edota Xanti Agirre Zabalaren lehenengo bakarkako emanaldia, Satiro izenekoa bilduko ditu egitarauak. Ostegunero emango dituzte emanaldiak Euskaltzaindiako egoitzan zein Bira kulturgunean. Eta aste bakoitzeko saioetarako sarrerak, astelenean jarriko dituzte salgai Kafe Bar Bilbaon bertan. DJ sesioen ziklo berri bati ekingo dio Dance Point ekimenak. Gipuzkoako leku esanguratsuetan antolatzen ditu dance plataformak, musika elektroniko eta garaikideko sesioak eta 11 telebistako Facebook kontuaren bidez zuzenean jarraitu ahal izango dira. Lehenengoa gaur bertan arratsaldeko 8:00 aurrera eskainiko da. Arrasateko Gomestio baserritik. Gipuzkoako musika elektroniko eta garaikideko dance plataformak Dance Point programaren ziklo berria zabalduko du aste honetan. Musika elektronikoa Gipuzkoako gune esanguratsuetara eramatea du helburu Dance Point ekimenak eta orain arte besteak beste, Loiolako Santutegian, Zumaiako Flixean edota Pasaiako Lukretia Belaontzian eman izan dituzte bertako zein kanpoko DJ-en sesioak. Herrialdeko historia eta ondarea musika garaikidearekin bat egiteko bidean sakonduko du plataformak zikloaren beste edizio batekin. Iragarritakoaren arabera, 7 DJ-ren sesioak eskainiko dituzte datozen hilabeteetan, eta horietako lehena, aste honetan bertan zabalduko dute streaming bidez. Arrasateko Gomestio baserrian izango da, asteazkenean maiatzak 12, arratsaldeko 8:00. Divorce from New York izenez ezaguna den musika ekoizlea izango du protagonista lehenengo saionek, eta bere azken emaitzarekin osatuko du sesioa, This Ain't Just No More izenekoa. Zikloaren aurkezpenean aurreratu dutenez, Hernaniko Txillida Leku Museoan edota Zumarragako Lantigua Ermitan ere antolatuko dituzte saioak besteak beste. Horien xehetasunik oraindik eman ez badituzte ere. Printzipioz eta egoera epidemiologikoak hobera egin ezean, streaming bidez baino ezin izango dira jarraitu dance plataformaren sare sozialen bitartez, YouTubeko kanalean eta 11 telebistaren Facebook kontuaren bidez. Asteazken honetan Lepora Rock talde gasteiztarraren analfabeto politikoa kantuarekin emango diogu bukaera albistegiari. Bumereneak aurkeztu du eta gustoko izango duzuelakoan, besterik ez, gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.